futbola oinarritik euskaraz proiektuaren bigarren fasean aurkitzen gara, praktikak egiten, eta gaurkoan, Jon Gurtubai, hortik doienak, berak dinamizatu behar dau bere taldeagaz gaurko praktika, eta bai nita atzean dauzen beste herrietako internatzaileek ingo dugun izango da begirale lana, pixkat baloratu Jonen lana zelangoa da gaurko saioan, bai euskararen erabileraren aldetik, eta baita ere metodologikoki zelango saioa prestatu duen baloratzeko. Honekin esan bezala futbola oinarritik euskaraz Durangaldean bigarren fasean murgilita gauz guztiz, eta gero azkenean gelditzen da beste fase bat, hirugarrena, jarraipenarena, hemendik eta maiatzara bitartean, eta orduan ikusiko dugu benetan egoera aldatu dan internatzaile hauen taldeetan, euskararen erabilera hasi dan edo ze punturaino hasi dan urtean zehar,